Ospakizun bat izango da. Errepaso bat egingo dugu hasieratik, lehenengo duotik, azkenengo pieza arte, eta guzti hori pieza oso bat egiten du. Nire lehenengo pieza Hooked aurkeztu nun sortutakoan, horrekin ja, bidea ireki izan, ez? Bizitzen ditudan gauzak gero eszenatokian ateatzen dira. Eta bakoitzak daka bere estetika, bakoitzak daka bere koloreak, eta bakoitzean sartzen gira mundu ezberdin batean. Dantzariak oso potentia dira ere bai. Behintzat niri gustatzen zaidana asko gauza potenteak ikusi eszenatokian, dena garbia egotea, mugimenduak ondo finkatu eta ondo egin, eta bai eskua beti agertzen da gure piezetan. Energia ez da bukatzen hemen, ez? Lan hau egin alizateagatik oso eskertuta nago, oso. Asko disfrutatzen dut.